Kaixo, Carlos naiz eta bideo honekin landuko dut lau A eskatzen den lana. Batez ere egingo dudana izango da ebaluazio bat sortu, normalean hezkuntzan erabiltzen ditugun aplikazio batekin. Bale, lehenago zer egingo dut? Sortuko dut PDF bat nik nahi dudan gaiarekin. Horretarako badaukat hemen liburu bat, edo manuala. Manual honek behitu zenbat orrialde dituen, 430, baina nik bakarrik erabili nahi dut gai bat. Orduan horretarako antolatu behar ditut orriak eta aterako ditut bakarrik lehenengo gaian daudenak. Eta, aurretik begiratu dut, hemen azten da lehenengo gaia, eta amaitzen da, amaituko da, hemen azten da bigarrena, onaino izango da. Bai? Orduan izango diot ateratzeko orrialde horiek, eta sortu dit beste PDF bat bakarrik nahi dudan gaiarekin. Vale? Ikus daiteke nola lehenago OCR bat pasatu diot eta onartzen dut tekstua. Bai? Hau garrantzitsua da gero adimen artifizialak ulertzeko ze testu dagoen hemen. Horren egingo duana izango da grabatuko dut hemen, eta sistemas auxiliares del motor izango da lehenengo gaia. Vale. Gordeko dugu eta orain aukeratu behar dugu ze aplikazioa erabiliko dugu galderak sortzeko. Bai. Alde batetik gehien erabiltzen dudana Kahoot da, baina zer gertatzen da hemen? Joaten garenean sortzera, hemen badauka aukera Kahoot bat sortzeko, eta niri benetan interesatzen zaidan aukera hau izango litzateke. Bai? Sartzea sortu dudan PDF ona eta berak sortzea galderak. Baina ikusten dudanez, doainik denez nire bertsioa ezin dut erabili. Galdera horiek lor ditzaket beste programa batekin eta gero importatu, baina importatzerakoan arazoak izango nituzke. Orduan honek bakarrik ikusten dit sortzea galderak, baina gai bat aukeratzen. Bai? Zartzen manez hemen, jarri beharko nuke hemen zein den nire gaia. Bai? Orduan begiratu dut hemen quiz aplikazioan, eta hemen gauza bere egiten badut, crear, azkenean zer egin nahi dut, ebaluaketa bat. Orduan sartzen banaiz hemen, badago hemen IA, adimen artifiziala, eta onartzen dit igotzea sortu dudan dokumentua eta berak sortuko ditu galderak. Bai? Mugatuta daukat, baina egin ditzaket 10 hilabetean zehar. Bai? Orduan erabiliko dut hau. Zer moduz? Hau da sortu dudan artxiboa. Orain jasotzen ari ditu horri guztiak. Ez dira asko, baina bere denbora behar izango du. Hemen ere mugatuta dago, jartzen du hemen 30, askoz jota. 1, 2, 3, 4, ziur aski bakarrik igo dituela 30. Vale. Jarraituko dugu eta azten ari da orain galderak sortzen. Bai? Bere denbora behar izango duenez, esan behar nuen moztuko dudala bideoa, ez, jazta. Ja,
orain aukeratzen dit zenba galdera nahi ditudan. Vale, jarriko ditut adibidez 15. Vale, materia, hemen, bueno, PDF hartu dudanez, suposatzen dut ez dudala aukeratu behar. Z maila, jar dezakete erdikoa, ikusteko ber. Eta lehan el dokumento jarriko dut ezetz. Eta zango dioz aztea sortzen. Vale, minutu bat baino gutxiago. Vale, honen arazo txikia zein da, ba, igo dudan testua, behitu, hemen, hau da, sortu didan azterketa, bai, nahiko itxura ona dauka, baina ikusten dugunez erderaz dago, ze materiala PDF erderaz zegoen. Horretarako egin dezakegu gauza bat. Sortu dugun artxiboa gorde dezakegu Word moduan abarkatu hemen. Venga, sortuko du Word artxibo bat. Bueno, denbora behar izango du ere, horri guztiak pasatzeko. Eta bitartean, bueno, begira dezakegu sortu duen azterketa, bai? Ikusten ditunez, bueno, 15 galdera daude, eta ezaten digu zein den erantzun zuzena, bai? Vale, hau amaitutzat eman dezakegu, bitartean joango gara ikustera, nola doan gure dokumentua. Oraindik hor pasatzen ari da. Vale. Ba, a ber, jarriko du hemen izenburua, vale? Berak hartu du, asignatura, beste bat izango zen, desarrollo profesional, hizkuntza, kasu honetan gaztelaniaz, eta bueno, jarriko du horrela, bai, argitaratuko dugu, eta printzipioz ba, azterketa sortuta dago. Egia da sortu dugula errebizatu gabe, bai, hau lehenago pues, ikusi behar da ea galderak ondo eginda dauden, erantzunak, zein maila dagoen, baina, bueno, ariketa zen sortzeko hau eta horrela egin dugu. Beitu hemen, esportatu dugu Wordera, bai. Hemen, ja aukera daukagu, hemen zakatzen badugu revision, joan gaitezke, ona, traducir documento. Eta pasa dezakegu euskerara. Bai? Orduan bere denbora behar izango du, eta gutxika, ba, joango da dena euskerara itzultzen. Honekin, zer egin dezakegu, ba, egin duguna, baina igo artxibo hori euskeraz, bai? Eta gero, bueno, errepasatu beharko genuke, euskera ondo egin duen, eta galdera guztiak, nola dauden, bai? Bueno, voltatu naiz berriro bideora, moztu behar izan du ze, nahiko denbora behar izan du itzultzeko dokumentua. Hemen daukagu, euskeraz, eta egingo dudana izango da pasatzea PDF-era. Orduan hemen, gordeko dut PDF dokumentu bat bezala, izen honekin, eta orain bueltatuko gara Quizzes aplikaziora. Hemen, liburutegian
ikus daiteke sortu dudan bueno, azterketa edo galdetegia. Orduan orain egingo dudana izango da gauza bera, baina beste dokumentuarekin, euskeraz itzuli dudanarekin. Orduan, pausuak izango ziren berdinak, ebolaketa, adimen artifizialekin eginda, eta hemen barkatu oraindik ez du bihurtu. Orduan, bueno, itxaron egin behar dugu, amaitu arte. Ja, ematen du gutxi, falta zaiola. Vale, badugu. Orain, hau da, sortu duguna, euskeraz. Naiz eta, bueno, igual akatzak ikusten dira. Zerrar, txiko dut hau. Azkenean berdin dio, interesatzen zaiguna testua da. Orduan orain, hemen izango dugu, bai? Gauza bera egiten ari da. Kontutan hartu behar izan da hau, bakarrik 30 horri hartuko dituela, bai? Eta hasiko da galderak sortzen, bai? Nahiko azkar egiten du, orduan, bueno, itxaron egingo dugu, jaz, badago, jarriko dugu gauza bera, 15 galdera, erdiko maila, eta ez ikusteko dokumentua. Orain egingo du berriro azterketa, eta ikusiko dugu aber euskeraz egiten digun ala ez. Vale, lanean dago. Hau ez dut inoiz frogatu, euskeraz egitea, bueno, eta erderaz aurrekoa besterik, baina behitu. Ez dakiz zergatik, baina erderaz atera da berriro ere. Behitu, naiz eta dokumentua euskeraz sartu, ze dokumentu sartu dugun dokumentua euskera zegoen, azkenean galdetegia sortu du gaztelaniaz. Bueno. Vale. Hemen behitu, badago beste aukera, traducir kuestionario, saiatuko gara erabiltzen. Ea suerte dugun, eta euskera agertzen den. Baina nik ez dut ikusten. English. Nik esango nuke ez dagoela. Vale. Así que, bueno, pues honaino aiaga gaitezke. Bueno, pues besterik ez, espero dut zuen gustokoa izatea. Eta, bueno, jarraituko dugu hurrengo lanarekin. Eskerrik asko eta agur.